lehengo hitza da esanguratsua. Importantea da. Lanki Mondragonen ekosisteman agente importantea da. Bere ekarpena ikusten du batetik kantera kooperatiboa sortzen, eta bere beste ekarpen esparrua da ikerketan. Lanki eta kooperatiben kontseiluko harremana betidaniko sostua izan da, bai? Bai ikerketan, bai sustapenen eta baita atal juridikoan ere. Ikasturtero izan behar dugu kontutan, 100 pertsona, ia denak gazteak, pasatzen dira unibertsitatetik, ez? Horietako bakoitzak berarekin badarama zer den kooperatibismoa, eta gizarteari ekarpena zein den, ezakutza hori guretzako izugarrizko hasia da, ez? Kooperatibismoaren etorkizunerako. Guretzat, gizarte ekonomiarentzat Lanki bazkide estrategiko bat da. Bere lana ez da soilik gaurko beharrei erantzutea, baizik eta biharko aukerak sortzea. Hazia, lurrean sartzen denean, denborarekin zuhaitz bihurtzen da. Lankiren lana ez da berehalakoa, gizartean eraldaketa sakonak sustatzen ditu, balioetan eta praktiketan. Lanki Fagorren aliatu bat izan da. Azkenean, segurazki Fagorreko pertsonak ere parte hartu zutelako hasierako diagnostikoan. Lanki sortu zanean, egintzat diagnostikoan, Fagorreko kidekan zeuden, eta bat etorri ziren, segurazko garai hartan kooperatibismoak zituen beharren inguruan. Momentu batean, igual asmo handi xamarrak planteatu zizkiguten, baina gure estrategia izan zen txikitik eta apaletik hastea. Landu ezagun kooperatiba gintzaren irakurketa berritu bat, eta hasi gaitezen hortik pixka bat edatzen. Gauza batzuk aldatzea behar zela, eta zentzu esan ezagun sozioedukatibotan indartu behar genuela talde kooperatiboa. Niretzako Lanki lanitia izan da sorte handi bat, bai maila personalien eta bai maila profesionalien. Ze bada, Lanki bada, errealidadien eragiten dauen, egitasmo bat. Esango nuke izan zela garai intenso bat, bai maila, konpromiso maila altukoa, bai konpromiso personala, bai konpromiso profesionala. 21. mendeko kooperatiba gintza berpentsatzeko eta berreraikitzeko eragile importante badala, eta hortan ekarpen handi egiten dutzala oro harrez, ez bakarrik kooperatibei, gizarteari oro har bai. Lankiko lana eta bertan idatzi eta azaldutakoari esker ikasi dugu Mondragonen esperientzia kooperatiboa. Eta gainera nik uste zoriontzekoa dela nola egindan lan hori, eginda zintzotasunez eta ausardiaz. 2013an Fagor etxetresnako krisiaren inguruan galdera asko genitun buruetan. Gogoratu behar dugu garai haietan krisiaren erdian behar genuela jakitea krisiaren arrazoi enpreseletetik haratago ze beste eragileak zeuden han jokuan. Paper hori Lankik oso ondo egin zuen. Para mí, Lanki son esas personas que me aportan reflexión y me aportan mimbres para ir desarrollando el modelo cooperativo en la actualidad y para construir el modelo cooperativo a futuro. Pues nos ha aportado experiencias muy interesantes del modelo cooperativo, pero también de otros modelos, y además cómo se podrían aplicar a nuestra realidad cooperativa. Nik nabarmenduko neuke bi taldeen arteko pertsonen artean dagoen adeitasuna, sintonia. Lankira sarritan etortzen gara, guk kooperatibetan izan dugun esperientzia, testigantza, ikastaroetako master eta beste ikastaroetako ikasleekin partekatzera. Eta hori gure belaunaldi berri honekin, hau partekatzea guretako indartzea da. Aurrera beti aurrera leloan sartzen garenean, Lankiren lankidetzaren beharra daukagu nahita nahi ez. Duela 10 urte ekintzailetza kooperatiboaren kontu honekin hasi ginenean guretzat behar ezinbestekoa zena, esan sorpresa izan zen, unibertsitate batek nolabait gure ikuspegi hori babestea, eta nik uste hortik, nabarmenduko nuke, babesa izan dela guretzat, Lanki eta atzetik Ugezi kooperatiba bera, nik esango nuke urte hauetan
konfiantza handiko harremana eraiki dugula. Nik uste dut, lankizen zela parte importantea bagaran, ez? Sustatzaia izateaz gain, uste zutabe be izan zala. Esango nuke batez be ikerketan eta ikerketa ekintzan inzauela ekarpen handixea bagaran. Nola hori, ez? Ikertu bai eta gero hori nola jartzen du martxan, nola ingo prozesu horrek. Daukoten horitzapena esan oso ona da. Horraitzik esan dut lehenpe, ez? Nostalgiarena, harremanak onak ziren, elkar asko egoten ditzen, esango nuke familia bagitzela. Los recuerdos que guardo de mi estancia en Lanki son recuerdos de compromiso con una causa, la causa de la cooperación. Ser investigador es comprometerse con una causa para mejorar el mundo en el que vivimos, y eso es lo que encontré durante mi estancia en Lanki. Les deseo 25 años más de éxitos para mejorar el mundo en lo cual vivimos. Les echo de menos. Hasta pronto y un abrazo a toda la cuadrilla. Esa relación se generó así, pero no solo la relación, sino también la idea que queríamos desarrollar en esa relación, que básicamente era cómo desarrollar una experiencia cooperativa con las organizaciones del movimiento, pero sin perder la expresión tan fuerte que tenían de sus principios en el día a día como movimiento social, que estudiamos juntos, que discutimos, y eso yo creo que hizo que Mundukide desarrollara una forma de hacer en sus proyectos en Latinoamérica, forma que todavía creo intentamos llevar a la práctica y que está sustentado un poco en esa idea que nos trasladaba Lanki. Behar dugu nolabaiteko hurbilketa sakona. Ez danak geratzen azalean, eta hurbilketa hori Lankik oso ondo egiten du. Ez bakarrik ezagutzeko, baizik eta ezagutza hori erabilgarria izaterako. Baliatu bada, hainbat gauza aurrera eramateko. Eta nik hortik esaten dut, Lanki gestio sozialeantzat dela elementu klabetako bat gure helburuak bete ahal izateko. Bidai lagun izan gara, bidai lagun oso hurbilak, hurrengo 25 urteetan, gaur arte, eta esan duen bezala, guretzat aliatu oso horbila. Hitz bat Lanki definitzeko, galdera zaila da hainbat etortzen dielako burura, baina minik momentu honetan sentitzoten da barrutik netza irtetzen zaidana da bidelagun, gure bidelagun. Hitz bat baino bi erabiliko ditut, pentsatzeko interkooperazioa. Pentsatzeko denbora gutxi izaten dugu, orduan gustatzen zaigu pentsatzea, baino norbait alboan izatea, interkooperazio ikuspegi batetik, guri ere, beraiekin batera pentsatzeko aukera ematen diguna luxua da, eta alde horretatik eskerrik asko. Igual ez naz oso originala, baina lankidetza, lankidetza era zabalenien elkarlana hori azpimarratuko nauke. Kooperatibismoan itsasargi bat piztu da. Nik uste hitza hori dela egokiena, itsasargi bat. Lanki hitz batean, gure ustez, konpromisoa. Educación, colaboración, acompañamiento. Hezkuntza kooperatiboa. Kooperatiben etorkizunerako, Lanki ezinbesteko bidelaguna da. Akaso legamia, esango nuke buruko legamia, irine ogiten bihurtu edo esnea gaztaian bihurtu edo buruko legamia esango nuke kooperatiben munduentzako.